salatzeko deitzen zen lehen lanuzte edo mobilizazio eguna. Era berean ezen buruzagi sozialean nekazarien sindikatuetako kideen emakumeen kontrako mehatxuak eta hilketak salatzeko naiz estatuaren errepresio mekanismo bezala aktibatzen diren muntaia judizialak eta Kolonbiako gobernuak Habanako bake akordioak ezartzari uko eginez bake prozesuan sakontzeari uko egin izana salatzeko deitzen zen lehen mobilizazio edo lanuztea ere. Pasaden apirilaren 28tik errepresio eta indarkeriari polizioa eta militarra herrialde osoan zabaldu da. 30 pertsona hil dituzte, 1453 polizia eta militar indarkeria kasu baina gehiago egon dira. 10 sexu indarkeri kasu ordena publikoko agenteen eskutik eta 38 pertsona baino gehiago daude desagertuta. Hau guztia gertatzen ari den arren, nazioarteko komunitateak ezer ezen gabe jarraitzen du. Iban Duqueren gobernuak Kolonbiako herria impunitate osoz erreprimitzen jarraitzeko bidea libre utziz. Egoera honen aurrean gaur hona gertatu geharenok Kolonbian bakearen, bizitzaren eta demokraziaren aldeko ahotsa altxatzen dugu. Iban Duqueren gobernuari herria erreprimitzeari demokraziaren bizitzaren eta demokraziaren aldeko ahotsa altxatzen dugu. Iban Duqueren gobernuari herria erreprimitzeari berreala ut diezaion Smart Eskuadron Mobil Antidisturbio delakoaren desegitea. Lurraldeak eta hiriak desmilitaratzea eta bakea, bizitza eta demokrazia eskatzen duen herriaren aldarria entzutea eskatzen diogu. Bizitza eta lan duina izateko eskubidea, greba eskubidea eta jarduera politiko, sindikal eta sozialerako eskubidea, emakumeen eskubideen errespetua, protesta sozialerako eskubidea bezalako oinarrizko giza eskubide unibertsalak egunero urrazten dira Kolonbian, eta hori amaitu egin behar da. Ez Kolonbian, ez eta munduko beste inoren goera hauek errepikatzen ezin dugu onartu. Aipaturiko guztiartatik munduko herriekin beti solidarioa izan den munduko txeko txiki honetatik. Nazioarteko komunitatari Kolonbian errepresioa amaitzeko eta herrialdean indarkeria amaitzeko beharrezkoak diren mekanismo guztiak martxan jar ditzan eskatzen diogu. Gure aldetik